Ieu, Iopa, gabon, zate juk. gabon, eharto, amen. Filtru jarriko jat, ze lehen kentutan eukean, oin ja ondo entzutei be. Vale. Bueno, gabon txat baita. Bueno, ze moduz, ondo? Ondo, bai. Gogotzu, itxeiteko gogotzu, o... Bai. Bai, ez esango dugu. Duda hori... Ez, bai. Enaz oso berbatia, así que, baina, bueno, bai. Vale, lasai, jungo nahi eure pixket tireiten berdan lekuten, eta Bai. lasai. Hemen, importantena ondo pasatzie, eta pixket jendiei ezagutaraztie ze etxeu zuen, Mhm. eta eu bate, gitarrista bezala, nolako izen, ze guztu dauzkeken, eta bat. Horon, azteko eskauko jaten aizengo, pixket eure burua aurkezteko, eta batxe ire musika mundun bilakaerie pixket nola izen da, ez? Noiz azitzean musika jotzen, bueno, euk kontau nahi digukena pixket. Vale, ni Aitor Etxebarria naz, tokeko gitar jolea. Eta, egia esan, toki izan da nire lehenengoko esperientzia musika modura. Mhm. Lehenengokoa eta bakarra. Eta no hasi nintzen, ni oso txikitatik, nire gurasope bai musikariak dira, eta tipiko txikitatik apuntatu zidaten musika eskolara, Bilboko musika eskolara, eta horra hasi nintzen musikagaz. Egon nintzen 4 urte trikiti saioten, bai, 4 urte trikiti saioten, eta gero gitxi gora bera, dakit 10 urtegaz edo lan, nire aitak irakatsi zidan gitarra burtso bat. Eta hortik aurrera nire kontura, bai egon nintzela gitarra klase batzuetan, 14 urterekin edo lan, Mhm. eta hortik aurrera nire kontura apurtxo bat. Eta hori izan da nire bilakaera musikan, Mhm. gitxi gora bera. Ados. Bueno, etxaket inoiz ikusiekan gitarrizketari, baina bestela lasai spoilerran eugengo da pixkat, lau ataletan bezala banatu ediat beti, eta lehenengo atala izatek pixkat kompozizioai buruz da hola, gero bigarren atala pixkat teknikoago edo ja gitarristiko frikiago edo, Bai. eta gero hirugarren atala pixkat ja gusto pertsonalak. Normalean laugarren atala eraz gaitu iristen, baina bueno, iristen bagaituk, ondo, dekela pixkat, euskal musikaren, euskal estenaren egoera erron ikustekan, gazteari gaina pixkat sartu eta hori guztia, Hori iristen bagaitu gongi, bestela aurrekoak ere gustora gaitu. Orduan, azteko, pixkat, hori, hau ja neure zea pertsonala, ez? Baina, iritzitek tok dekela banda nahiko kuriosoa. En plan, estilistikamente dela nahiko originala, baina era berean daukala baita toke punk rockero hori, ez? Zeuek nola definitze zue taldea hori, estilistikoki edo ze etiketa jarriko zeniote zeure buruari jarri beharko bazeniote? Ja, eski, karo, asuntea da tok, gu berez musikari edo musika banda izan baino erinago, kuadriako laguna ginela. Orduan, Mhm. ez dugu inoiz ezebez konkreturik bilatu, Ados. simpleki batu ginen, eta bakotxak zeukan agaz, batek gitarra, bestak, de hecho, bateri jolea inoiz ez eban bateria jo, ikasi ban banda hori edo taldea sortzeko. Orduan hori, musika estiloa denporagaz izan da, denporagaz joan gara sortzen, Haha. eta nik uste dut bebai oso garrantzitsua dela gure estiloa sortu dugu edo bilatu dugu edo joan gara egiten, bebai genituen rekurtsoen gaitiko, esan nahi dut, naiz eta niri, ez dakite adibidez, imaginatu ez dakiz, ez da nire kasua, baina imaginatu jasa gustatu, ez dakit, inoiz ezin izango genuko lako talde bat egin. Orduan, Mhm. gure gustoak edo gure referentziak izan aldirela basuzuk esan duzuna, ez da punka, punk rock edo punk revival edo beti izan dira referentziak musik
teknikaren aldetik ez dotzuenak hainbeste exigitzen. Mhm. Orduan nik uste dut horre bi kombinazioak izan direla. Bata ez genuela zebez konkreturik bilatzen eta bigarrena geneukanagaz joan garela sortzen gure estiloa, gure erramintekin. Ados. Bai, ez, azkenean, hemen dago, azken aldean dago moda handi bat denari sartzeko post, ez? Post-punk, post-rock, ez? Eta post hori hainbeste erabilia, baina nik bai sartuko zintuzke dela hori. Zintuzke, aditza joan zait pixkate, baina ulertu da, ez? Post-movimentu hortan edo igual kokatu altzeatela, ez? Goazen pixkat igual, komposatzerako orduan gauza nola juten den komentatzera. Nik hemen dauzkat galdera batzuk, betire txuletario ditzen diot, orduan, lehenengo galdera da, letra ala musika. Hau da, letra batetik abiatzen da kanta bat, edo zuzenean musikatik abiatzen da? Musikatik, erabat, osea, lehenengo da musika, gero da melodia, osea, dela oso musikala, gero inkluso askotan, sabik bebai, doaz fonemak, eta gero letrak, osea, inkluso ez bakarri melodia, baizik eta melodia bat sortzen dozunean, betik egiten dozu edo lala, o lolo, edo, osea, jor soa sartzen silaba batzuk edo fonema batzuk, eta azkeneko gauza sartzen da bena, letra da, orain arte, Gero, bai egia dela, azkeneko diskako, epeko abesti bat, bai berak eukala letra, eta moldatu zuen, baina, normalean musika lehenengo. Kuriosoa fonemarena, en plan, ja, ze sonoridade eukiko duen hori pentsatzen, ja. Bai, sonoridadea, bai. Nahiko kurioso hori. Orduan, esan dutzu, baitare, melodia dela bigarren, azken pausua, ez? Lehenengo, igual, riff batetik, edo bai, ja, base harmoniko batetik ateratzen dira gauzak, ez? Bai, hor justo igual ez, askotan bai da esaldi bat, adibidez justo lehen ipini duzuna negauta. Bai. Lehenengoko sortu zan lehoko gauza, da gitarrako melodia hori dela melodia bat harmonia gabe, eta gero hortik ja jarri ziren akordeak, eta orduan ez beti, baina bai, lehenengo musika. Ados. Eta ideia hauek, hau da, musika hori edo adibidez piririn, ze hori, etxean sortzen da, eta gero lokalean lantze dezue, edo lanketa hori nola inoi dezue. Lokalean jam sesion batetik ateratzen dira gauzak, bakoitzak eramaten ditu gauzak bere etxetik? Ez, normalean etxetik nik uste dut, bai. Hori, izan alda esaldi bat, bakarrik, edo askotan bai eroten dodala bestia apurtxo bat ja eraikitagoa, inkluso estruktura apurtxo batekin, depende, baina bai dagoela etxeko lehenengoko, ez dakit, sormen prozesu bat, izan alda txikiagoa edo handiagoa, eta gero ja denak batera joaten gara forma matena bestiari. Ados. Eta badago, edo eukidezu inoiz, intentzionalidade bat, ondo esplikatzen nahi zen. En plan, sentimentu bat sortarazteko edo, rollo, ebal kantu tristeago bat, akorde tristeago batzukin, edo azken entzun dugun hau dela pixkat alegreagoa edo, ez? Hori ere bilatzen, inkonstientemente bilatzen dezuen gauza bada, ala gehiago izen da horrela atera da eta horrela jo dezue. Justo zidazun diska sortu genuen apurtxo bat hori bilatuz, osea, lehenengo pentsatu genuen ze diskak zelako ibilbidea emozioen aldetik zelako bidea egingo zuen, eta gero joan ginen sortzen abestiak edo genituen aurreagoko ideiak enkajatzen hori ez, abesti tristeago bat edo lagaiago bat, edo asko igual melodia exotikoagoa adibidez anegauta ez, osea, bai, diska horretan bai bilatu genuen, baina aurrekoetan ez, izan da ateratzen zena eta listo. Adibidez, beste adibidea jartzeko utxabeza inotza amorrutik idatzita dago, ez? En plan, pixka dago malababa horrekin bezala, ez?
Bai, hori bai Egoitzaz zen, sentsazio hori ematen du, ez dakit. bai, hori bai izan zen, osea, euneko eunean momentuan, ze letra eta melodia idatzi zuten, osea, hor momentuan izan zen idatzi eta grabatu. Baina bai, barruan amorrua ukiko eben, eurek. Bai, ez, askotan musikak ere ematen du hortarako aukera, barruan daukazun hori nolabait transmititzeko herramienta hori bezala, ez? Bai, hori da, osea, de hecho, batzutan incluso terapia antzeko bat da, osea, niretzako. Eta zuk esan duzuna, osea, musika berez nik nola ulertzen dudan justoki hori da, osea, da hizkuntza bat, kapasa dela transmititzeko, ba hitzekin ezinezko izango zana transmititzea. Era askoz ere abstraktoko baten, askoz ere ez dakit, komplexu baten, orduan, bai, duda barik. Ados. Galdera hau da, bueno, galdera hau egia denak guzti egite izkiet, baino teoria musikala, esan dezu, jarduntzen ula trikitia jotzen eta gero gitarrarekin eta hori, teoria musikala badakizue eta hala baldin bada erabiltzen dezue? Bai, nik zeu zertxo badakit, Sabik be bai, bioke ikasi dugu musikako, osea, lehen hezkuntzako magisteritza espezialidadea musikakoa, eta parte bioke egon gara musika eskolan, goitea be bai, uste dut. Baina erabiltzen dugu, nik uste dut kasu batzuetan, nire ustez, edo tok proiektuan beharrezkoa danean, osea, bai sormen prozesua gustatzen zaigu apurtxo bat. Hortik edo teoria edo ez dakizelan hori alde batera iztea, baina bueno, gero oso baliagarria da, arregloak egiterako orduan edo abesti bat hori amoldatu behar badozu zuzenerako edo bai, batzutan erabiltzen dugu teoria musikala, baina momentu konkretu, nire ustez beharrezko ikusten dudanean. Eta hor, adibidez, adibideren bat jarri aldezu, adibidez momentu konkretu baten zertarako balio izan dizun, edo... Bai, adibidez, igual, pertsona batek basuk esan duzuna ez, base harmoniko bat dakar, eta igual azten da goitia bajoagaz zeuser arregloren bat edo, eta igual entzuten zauz, eta ez da nota tal, eta eta orduan bestia dago, ez dakiz zer tonalidadean, se nota eman duzu, vale, justo acorde honetan, justo estás haciendo la séptima, tal, pues igual es mejor que hagas la tónica, porque igual bilatu behar dugu, igual beste gauza bat, edo, bai, kasu horretan, nik uste dut, ja, detalleetan. Igual, hori, konformidade harmoniko gautan bezala, igual, akorde batetik bestera joateko ez dezu erabiltzen. Hor gehiago da pixkat buruak agintzen duena edo momentuko sentsazioak agintzen duena. Bai, edo ez dakit. Ez que depende, oza, nik bai erabiltzen dudala, oza, harmonia, oza, azkenean, bai, igual zen duzu, pues jo que se, bai, igual estribio bat egiten zaudenean, hemen sartuko dut bosgarren hori... Gradu bat, ez? Bosgarren gradu bat, edo laugarrena egiten dut menor, edo batzutan batzutan incluso base harmonikoa sortzeko, bai, eske hori, askotan hori laguntzen zaitu heldu nahi dozun toki horretara barinago heltzen, edo, bai. Bai, a ber, hemendik pasatu dira, hau ustet, okerrez baldin managoa 58. elkarrizketa azkar esaten da, 58. Eta, klaro, hemendik pasatu da jende pila bat, modu ezberdinetakoak, eta adibidez, esatezuen Brigade Lokoko Alexek esatezuen, a ber, nik ez dakit teoria musikalik, baino kanta bat sortu aldet, ez dala gauza bat, bai ala bai behar dezuna kantu bat eta kantu on bat sortzeko, gero ja, baldin badakizu da beste herramienta bat, bai, baino azkenean nik uste ingarrantzitsuna dela zeure espresibidade hori bezala, kantua edo egiten ari zaren hori sortzerako orduan.
Bai, hori da, eta nik uste dut askotan ere, osea, jakin jendeak badaki, osea, zuk soilik entzuten, musika entzuten eta entzuten, naiz eta zu gauzei izena, ez izan kapasa izena jartzeko, ba, egin baten badakizu, ez? Badakizu akorde hori tristeago, soinu tristeago daukala, ez dakit. Bai egia da hori, nik uste dut teoria musikala jakitea askotan denpora arintzen dizula edo batzutan produktiboa alde izan. Gero daukala bere txanponan beste aldea, dala ba, bueno, igual ez dela sormenetik kentzen duzu pizka bat, igual zurrunagoa izan alzara, baina ez, o sea, ez duzu behar teoria musikalik, abesti bat sortzeko, vamos, ni de palo. Ja. Keba. Baina egia da igual batzutan kentzen diozula zeure buruari espontaneidade hori bezala, ez? Eta da askoz mekanikoago edo fijoago edo, bai. Era bat, bai. Ados. Ba, hemen daugat, ja atal hontako azkenetako galdera, eta da galdera, klasiko eta erdi baita pixkat graziosoa, eta da, TOK zer da, demokrazia ala diktadura? Ez, a ber, demokrazia bat dala esan behar dut, baina, karo, ja zinez pentsaten, a ber, zer da demokrazia bat, a ber, demokrazia justo bat existitua da. Ez, demokrazia bat da, oza, azkanean, bai, era bat, demokrazia bat da. Pertsona bakoitzak rol azkenean bakoitza dana da, eta ez dakit, bere tokia deko taldean, respetu handia daukagu bata besteari, incluso miresmena, oza, nik taldeko guztiak miresten dodaz, egiten duten horretan, eta krisolako konfiantza daukat, orduan, bai, oza, demokrazia bat da. Bai. Baina badago pertsonaren bat talde barruan daukana, igual pixu gehiago konposatzerako orduan, edo ekartzen dituena riff gehiago, edo zati gehiago, edo da nahiko ekilibratu alde hortatik. A ber, eske niretzat konposaketa batek dekoz atalasko eta dekoz zeregin asko. Orduan ez dakit. A ber, bai, igual ni gitarra jotzen dudala eta azkenean igual naiz frikiena esan genezake, ba, hori soinuarekin, ez daki zer, bai igual eukidaldi ditu dela rekurso gehiago, ba, hasikerako ideia bat eramateko. Baina niretzat hori ez da garrantzitsuagoa, beste baten rola baino, oza, token abesti bat ezin izango zen tok abesti bat, taldeko bakoitzak ez badau pinten bere aldea, oza, nik hori superarri dekot, bai. Hau, galdera hau pixkatziak, ze badaude talde batzuk, non igual dago gitarrista eta abeslari bat, lider bezala, eta, klaro, horrek konposatzen ditu ia kanta guztiak, orduan, esan nahi, askotan dinamika posibletako bat talde batean da, hori, egotea lider bat, esaten diena, zuk baterien hau egin, zuk bajuan hau egin, zuk hau egin, eta nik egingo dut hau, eta horrela sortzen da kanta, eta gero da beste dinamika hau aipatzen dezuna ez, taldekide bakoitzak aportatzen duela bere zatia edo kantuari, ez? Eta nik uste dut baita sanoago dela. Hori. Bai. Sanoago eta eske nik horretan sinesten dut egia esan, eta gainera musikan be eginda, oza, mito asko dago ere bai, oza, asko saldu digute genioaren figura hori berak egiten zuen aldena eta ez dakiz zer, eta gero benetan informatzen zara, ikusten dituzu kredituak eta disko baten atzean, oza, ez bakarrik musikariak, oza, eta gure diskatan be bai igual arreglo batzuk, igual urtsik sartu ditu, dela gure soinu teknikaria, edo, oza, disko baten atzean, pilo bat jente dau, eta niretzat disko behago izango da, jente gehiago implikatzen bada. Claro. Orduan, sin más, bai, horren aldekoan az nire bai. Ados, ba, ja nahi badezu urrengo atalera egingo dugu salto, baina nahi badezu zerbait gehiago azpimarratu pixkat komposizioaren movida honi buruz, ja hori zeure esku zerbait, igual gelditu baldin bazaizu esateko edo... Ez, gustora altunaz. Goazen aurrera orduan.
Hau da, ja pixkat teknikaren atala, entre comillas, eta hemen bai eskatu dizu dela, ja, laizte gitarra eskutan hartzeko. Orduan, Hamen daukadea, Bueno, gitarra gazia prest. Orduan, lehenengo galdera da pixkat, badaukazun teknika rutinarik edo praktika rutinarik, edo gehiago da, gitarra hartzen dezunean jotzen dezu momentuan ateratzen dena, edo igual tokeko kantak, edo... Keba, ez daukat rutinarik, osea, ez dut teknika asko bilatzen. Orduan, ez daukat rutinarik, keba, osea, gitarra hartzen dudanean, normalean beti da komposatzeko. Ia beti. Izan alda gitarra, izan alda pianoa, baina niretzat da erraminta bat sortzeko, basikamente. Igual, teknikoki efizientea izatea baino garrantzitsua dela zuretzat zerbait esatea, ez? O zerbait adieraztea jotzen ari zaren horrekin. Bai, totalmente. Eta gero nire musika guztuen gaitik eta ez dakizen esan, espontaneotasunaren, teknika faltaren, ein batean, teknika faltaren fana naiz, asko gustatzen zait punka, zentzu horretan, eta faioan edertasuna ikusten dut, kristolako edertasuna. Faioetan, imperfekzioetan, bai, azkenean ikusten dut da purtsu bat, normatik edo arautik ateratzen zarela, zentzu baten. Orduan, bai. Igual, oain esan dezun honekin, hau pixkat gehiago lotuta dugu kompozizioan atalakin, baina, bueno, ari gara ja, ari bukatzen eta zea. Konturatu nahiz, bai, igual batzutan, bilatzen dezula pixkat punteotan eta desafinea, ez oso jarto, baina pixkat toke garajero punki hori bezala, igual ez, Eta igual flipatu naiz. Baina, silentziatu zara nahi gabe uste dut, Oia, jazta. Bai, silentziatu naiz, nahi barik izan da. Bai. Incluso badago abestiren baten disonantziaren basatzen dudala nahita. Bai, eske rollo hori como de mal, en plan, zentzu batean, pioa gustatzen zait. Ni neu personalki, gitarra, tximak, tipo metaleroa naiz, eta jazta, eta nahi hori gustatzen zait. Baina token zuten, tio, eta esate, ostia, eske... Bale, desafinatuta dago pixka dozea, baina eske notatzen da dela intenzionala eta ez dago gaizki, sonatzen du ondo. Bere zea hortan sonatzen du eta bete iruditzen horregatik dela pixkat berezia, ez? Ze, adibidez, punki grupo, estrictamente punk grupo bat den talde bat, eske hemen baita beste movida baten sartuko naiz, eta igual sartuko naiz en un berenjenal, ez? Baina iruditzen zait punkiak, punk rocka teknikoago bihurtzen den momentuan ja ez dela punka, eta ja da rocka. Ja. Ez dakit esplikatzen nahi zen. Eta iruditzen zait hori, token hartu dezuela oso ondo punkaren pixkat gordintasun hori bezala, baina sin que suene mal. Ja, bai hori da, nik justo, eske oso ondo deskribatu dozu, niri esan dut, punketik hori hartzen dut. Hartzen dut, imperfekzio puntu hori, niretzat ematen diona freskotasuna, naturaltasuna, hori, beba izatea, musika entzutea eta sentitza edonork, entre comillas, edonork egin alduela, ez eukitzea batzutan hori. Baina bai, hori da, punketik, punkaretik, punk musikatik hori hartzen dut igual, esan daiteke. Ados. Orain daude, ja esan dezu etzarela igual oso gitarrista teknikoa, galdera hauek, hogein datozten galdera guztia dira teknikari lotuta, bale? Así que, bueno, zu prestatu. Vale, galdetu gaizut oain lehenengo zure teknika gogokoena. En plan, gitarra jotzen duzenean, naizta ez izan gauza oso teknikoa edo ez izan espektakularra, gustatzen zaizun gauza, ez arpegioak edo zeuk esango duzu igual zer den gehien motibatzen zaituna. Begira, oraintxe bertan, igual eskala, orain hasinaz flamenko musika pio bat entzuten, eta bai, akorde, flamenkoan erabiltzen diren akorde
eta eskalekin egon naiz horregaz jolasten apurtxu bat. Ados, hori... Eta parkatu, parkatu. Lasai. Bai, horrekin lotuta, bai hasi naizela orain atzamarrekin jotzen. Finger picking, ez? Hori da, bai puarekin berrean, atzamarrekin. Vale, honek guztiak ekarri dit gogora gauza pixkat graziosoa, entre comillas, saiatuko nahi azaltzen guztia. Bai. Utsa bezain hotzan, egiten dezun arpegio, hiru arpegio horiek, ez? Bai. Oain, eta gero hau. Zuk ez duzu entzuten, baina hirugarren arpegio hori, entzun duzu, hirugarren arpegio hori dela disminuido bat, ez? Hori da. Hori gehatzen da oso guapo. Baina badakizu lehenengo pi akordeak zer diren, edo zer izan ze kanta, euskal kanta oso famaturen akordeak diren. Ez da egizu? Gero esango dizut nondik hartu nituen. Dira Zutagarren Mari, tio. Bai? Bigarrena ez da exactamente berdina, baina lehenengoa da berdina, eta... Bai. Enaiz oroitzen ja nola zen Mari, baina da basta bantzeko, eta grazia egiten dize, Zutagarren, ni oso fana nahi Zutagarrena, hori, sin más, eta kontzertu baten baino gehiagotan, egin dute rollo erdi flamenkoa jotzen ari ziren eta keinuak eta hola, eta justu erpetxatu, ostia, hau komentatu gozioa, justu pare-parean etorriek. Eta nondik atera zenitu akorde hauek? Bai, begira, daue kanta bat Schuberrena dana, da fantasia en fa menor. Vale. Lau eskuekin joteko, pieza bat, eta denpora guztian jolasten dau, hori lehenengo gradua menorra ez da, eta bigarrena dekona quinta disminuire da hori, deko ez, da menor, hori da. Refala, eta gero, urrengoa osa mi, eta daukasi bemol hori, eta negoen horregaz, obsesionatu, piloa gustatzen zitzaidan akorde aldaketa hori, irutzen zitzaidan super tristea, hori super dena bestia. Eta gonitzen, piloa denpora piaganoa gaz arpegio hori egiten, eta hori lehengoa bigarrena, eta gero hirugarrena sartzen dut hori, do sostenido hori dela re menor eskalaren armoniko, menor armonikoaren zazpigarren gradua. Hori da. Eta Schuberren abesti horretatik lapurtu nuen, vamos a decir. Bueno, ya hilda dago, eta ez dauka... Ya da igual, ez? Gainera, gustora ikusiko nuke Schubert entzuten utxabetza inotzak, zer egin dute horrekin, tío. Ya te digo. Ego nintzateke, bai. Ados. Orain, gaituko dizut, gitarra jotzen dara mazun denboran, eta azkenean beti da pixkat gauza berrik ikastea eta hola. Badago zerbait teknikaren bat kostatu zaizuna asko? Lehen esan dut zudan modura, eski ez dut inoiz teknika, eski ez dut bilatu teknika, de hecho, lehen aipatu duan musika edo, klasetan, edo gitarra klasetan, claro, ikasi neban, lo típico, en plan, eskala pentatonikoak, no seke, eta nago daukat hain sartuta barruan, komposatzen duenean, beti borrokatu behar dudala horren kontra egiteko, eski ezait, beti bilatzen dut, hortik, hori ekiditzea. Eskala pentatonikoak, eski ez nuen askorik ikasi, baina sobre todo hori eskala pentatonikoak. Eta teknikoki, eski ez dakit ze gauza dauden, arpegioak, ez dakit. Eski, hau da pixkat gonbidatuari sufriarazteko galdera bat, ez? Hemen beste batzu etortzen dira, nik teknika asko, medianamente teknikoa diren gitarristak, eta daude teknika batzu dira oso teknika kabroiak. Eta orduan, kostatzen zait teknika hau, eta nik zaten dut, bale, Eta orduan gelitzen dira, eta azten dira jotzen. Lehen, justo honegonaz Josu Simunegaz, Lukioko gitarristagaz,
Eta esan dotxadanean elkarrizketa daukadala zugaz, esan dit, te va a hacer el tapping, te va a hacer eso, no sé qué, tal. Eta hori uste dut badakidala egiten, Bai. Zelan da hori, tapping. Tapin. Urrengo galderetako bat zen. Baina, Josu Simun etorri zenetiko gaur egun arte nola pasatu dinan inbeste pertsona eta azkenean nire konturatu nahi zen, azkenean gitar jole bakoitza ezberdina dela. Orain da triple test. Alde batetik, jo dezakezu tapinaren testa edo tapin bat, jo dezakezu riffa, hau da, zure riff onena, edo jo dezakezu zure arpegio politena. Hiru aukera bide dauzkatzu eta horrekin más o menos kubritu dut nik uste edozein gitarristarentzako bezalako test bat. Amigo. Vale. Orduan, hiru aukera bideetatik nahi ezun aukeratu aldezu. Joe, igual, probatuko lehenengo tapina berri urten den baiaten. A ver. Eta gero, osea, da rifa, arpegioa, no? Hori da, tapin riff edo arpegio. Rifa izan behar da beti akordekin, edo ez? Bai, ez? Bueno, osea, hori da, galdera horra da, zen neuk ere ez dakit, esan nahi, mitiko, a ber, ze adibide torri altzaide, baina soka batean jotzen den gauza bat, baldima da oso ritmikoa eta errepikako riff bat da. Igual, bai, ez? Ja. Nik uste, kontestuaren arabera, nik uste dena izan daitekela rifa. Claro. Ba, egingo dut, a ber, saiatuko nahi tapina egiten, eta gero riff edo akorde progresio gehien edo gustatzen zaidan progresio bat, a ber. Tapina egiteko jarri behar da oso saturatuta, ez? Hombre, bai, saturatzen baduzu pixkat seinalea edar izango da... Bai, izango da erraza, bestela eman berdiozu oso fuerte teknikari. Vale. Holako zeu zer da, no? Hori da, bai. Ez izateko gitarrista tekniko bat, de puta madre. En plan... Bai, Bai, ondo. Eta, hau, uste azkeneko, ez dakitzen bat aztetan berdina esaten nahi naiz, baina tapina teknika bat oso agradezidua. Ze, denbora gutxian ardezakezu ja abiadura bat eta sonoridade bat, beste teknika batzukin ezin dena, beste teknika batzukin da, en plan, Ja, oso exigentea, no? Hori da, baina tapina gauza bat ematen dizuna, hori, gauza bat azkar jotzeko aukera, ordu asko sartu gara. Así que, nahiko ondo onda, benetan. Vale, a ber, ba, horne, begira, ingot K-bestiaren progresioa, akorde progresioa. Ados. Kekare, hori riff bat da? Bai, akorde progresioa daldima da riff bat bezala kontsidera daiteke nik uste. Bai. Vale. Ba, bueno, aldatu dute iritziz. Lehen ipinozu nire loa, ba, ingo dute hori estrofatan egiten dudan arpegio bat. Vale. Nahiko txo gustatzen zaidala. Venga. Arpegio polita da, Bai, neko, bai. Bai, da, plan, kurioso, eta igual ja hau da nire perlada, baina baitan notatzen da pixkat, toke musika klasiko edo musika tipo horren toke bat bezala nabaritzen diot, igual ez dauka zer ikusirik, baina... Bai, totalmente, Osa, bai. Bai, ze niri asko...
asko gustatzen zait, bai, musika klasikoko hori, notekin jolaste harmoniak, bai, sonoridade hori, ez, beti, azken finean, harmonia horrek, ez, beti, bai, tentsioa eta relajazio logika hori, bai, ez esango nuke. Ados. Bale, begiratuko dut hemen txuleta eta peinaren testa egin dugu, bale. Badago kontzertutan barra estudioan bere garaia, baina gaur egun kontzertutan jotzen ari zarenean, zaudela mentalki en plan de, prestatu, ze badator zati hori. Igual gitarra momentu batean kendu baldin badezakezu amplia, ze hasia petardeatzen asako. Segitzen du, Bai, itxon, amplia izango. Momentu baten behiratuko dut, bai, eda... Jazta, orain listo. Ja. Bai. Vale. Orain listo. Vale. Eske batzutan nola hemen gauden ordenagailuan, ni nago ordenagailuan, zu zaude ordenagailuan, eta ja, batzutan olako mobideak gertatzen direnean ez dakit ez da nundi datorren mobidea, baina bueno, oraingoan uste dut hortik zetorrela, bai. Vale. Hori, galdera egiten ari nintzena da, badago momenturen bat kontzertuan zaudela ja momentu iritsi baino lehenago pixkat pentsatzen, en plan de, hostia, badator momentu hori, prestatuko naiz, mentalki, eta ea ondo ateratzen den. Bai, joe. Onja eze, ja, hainbeste jo dodan eza besti hori, ja oso interiorizata dekot, baina zidasuneko, zelan da tituloa, eski, karo, gudeko guze titulo, gure artean, gure arteko tituloak. Abestia da, mamu bakarra edo lako zer uste dut, zidasunekoa. Eta deko punteo bat, hori, hain... entzuten da edo? Itzuli da berriz uste dut... Vale, igual bajatzen dut volumena. Ados. Eta gero, behar badegu igoko diogu berriro. Vale. Ya listo. Ahí va. Vale. Listo? Bai, perfecto, ya. Vale. Hori, abesti horretan egiten dut punteo bat, berez hori, gaineraz, nik, konposatu nuen, logika, ez dut egiten ez eskalaren bat, da oso de memoria muskular edo visuala da, eta, jartzen nintzen oso urduri, hori egin baino areinago, askotan egiten nuen txarto, eta hortik aurrera, bigarren EP honetan, esan nuen, egiten badu punteoren bat, egingo dut hipersimplea, kontzertuetan bakarrik disfrutatzen egoteko, eta hola nizan da, ez? Gau eternala bestean egiten dut punteo bat, eta da en plan, naita, dago superbilatuta, baina da, en plan, ume batek egingo zuen punteo bat. Eta, hori, bai, abeste horretan pasatzen zitzaidan pilo bat. Badakizu orain eskatuko dizu ala jotzeko, ez? Punte hori? Vale. Bai. Bai, venga. A ver. Lasai, ez dira galdera asko gelditzen sufriaraziko zaituztenak hainbeste. Lasai, niri arazbarik.
bazeukan miga pixkat, Bai. Hori guztitaz akordateko, Bai, eta gainera nota batzuk zeuden en plan nahita esango dugu pixkat eskalaz kanpo, baina era berean ez, depende azpian zegartzen diozunez, guapo, Bai, guapo da, baina hori, akordateko eta kontzertuetan, zan marroi bat. Ez que, sentitu nahiz oso identifikatu esan dezunakin kontzertutakoakin, ze eman genuen Gasteizko gaztetxean oin dela pare bat aste edo kontzertua, eta dago zati bat egiten dudana, breakdowna edo metalero pun, eta egiten dut breakdownen erdian, rollo, mitiko horrelako figura, figura bat, barrida bat ezela, ez? Vale. Eta lehenengo aldian, ateratzen gaizki, tomar por culo, eta jarri nintzen loko breakdowna jotzen, eta jazta, eta norbait esan behar baldin hori da inbardana, naturaltasuna egaz, sinceramente. Hobeto da hori, blokeo baten sartzea baino, edo, esan, a tomar por culo eta fuera. Azkenean da, azkeneko kantua, bisa eskatu zigutelako, eta azkenen plan, hemen hau azkeneko orduetean movida teknikoa jotzen, hau etzait ateratzen, melazu da, en plan, da, nahi dut gozatu azkeneko zea horrekin, eta pentsatu nuen, eta juntan horrela. Nik eskotan, flow horregaz joten dute ze kontzertuak, justo barikoan jo gendun Bilabonan, eta justo izan zen barikoa oporrak hartu nituen egunean, eta negoen alo, eski me la pela. Hau, niretzako izango da juerga bat, eta egin nituen perladilla batzuk, baina, en plan, arrotasunagaz, plan... Nik uste da geho baita daula kontzertutan, edo behintzat neri pertsonalki gertatzen zait askotan, dagoela, esango dugu presio bat bezala, ez? En plan, tanako behar duzu ondo, seguru dagoela norbait, en plan, oso kritikoa dena edo zea, eta ero konturatzen zea, normalena dela gauzak denak ondo ez egitea, ze pertsona gea, eta gaude zenatoki baten gainean, horre daukan adrenalina eta tentsio eta zea guzti horrekin, ez? Eta azkenean nik uste garrantzitsuna dela zeu ondo pasatzea eta ematea irudi bat baita ikusten ari danari, dana ondo dijo, nahiz eta egin hori, ñapa bat edo ez egin, behintzat orokor batean ez da ella izan fiasko bat edo. Claro, eta bebai, bueno, behintzat gure kontzertuan bai normalean saietzen garela transmititzen, hori, momentu divertigarri bat, ez da ondo pasatzeko momentu bat. Hori da. Bai egia da, justotok, teknikoki ez dela ezer, ez da saia, ez gure kasuan, baina bueno. Baina hori ere join behar da, esan nahi. Ja, bai. Ni bain, irakasle bezala nabil akademia batean, eta dauzkat hori umeak, eta batzuk jote dituzte gauza, entre comillas, simpleak, eta, batzutan jartzen naiz neu, eta ateratzen ditut, baina, hau ondo jotzea, ez da erraz. Ja, ez. Itzuli da berriro petardeoa. Ja, nahi badezu kendu aldegu, eta amaiera artean ez detuzte beharko degunik. Vale. Zegoan ja azken pare bat galdera tekniko, eta ja, fiskat gusto pertsonalak ezautzera. Vale. Ados? Ya está, kendu da. Bai, perfecto, ya está. Perfecto. Vale. Venga, botako dizut galdera. Galdera hau, pasaziaten Instagramen oain dela aspaldi, ze jarri nuen post baten plan de, zer nahi dezue galdetzea gitarrizketateko jendeari, no seke, eta enaiz horretin nor galdetu zia, baino, da kriston galdera ona. Behatz ekstra bat euki beharko bat zenu, non eta zer gaitik? Behatz extra bat, non eta zer gaitik. Tio. Ez daukat erantzun bat. Bueno, begira, amaieran, beste bat amen. Beste txiki bat ezkerrean. Beste txiki bat ezkerrean, hori da, harmonia komplexuagoak egiteko. Ados. Harmonia salea naiz, así que, bai. Normalean hori da jendeak ematen duen erantzuna. Bai, da en plan de, bat gehiago edo eskalak azkarrago egiteko, edo
edo akorde kompletoa egiteko, ez? Ba, bai. igual Sí. Mag 9 bat, edo Hori. horrelako mobideak sartzeko, ez? Hori da. Ados. Eta hau da beste galdera, eta da, zure ustez zer da hobe, edo zuk zer duzu nahiago? Amplion bat, gitarra txarro batekin, ala gitarra txar bat, amplion bat. Uste du liatu nahi zela, baina bueno, ulertu da, ez? Bai. Ampliona, gitarra txarra, Txarra, gitarra ona, ampli txarra. Txarras. Vale. Gitarra txarra amplion bategaz. Ados. Esango nekenik, bai. De hecho... Zergaitik, esango zenuke hori? Ba, bueno, apurtxo bat igual, ez dakit nire kasua dan, a ber, ez da gitarra txar bat nirea, Osea, gitarra on bat, baina ez da gitarra oso top bat, baina daukat ampli bat, box AC50 bat dala, Vale. oso nahiko berezia, osea, ez da AC30, da AC50, Vale. eta ez dakit, ampli, edo on bat, edo ampli, nire, osea, ampli berezi batek, igual emon aldotzu soinu oso berezi bat. Osea, azkenean soinua ataraten da hortik. Gitarra on bat, behintzat nire kasuan, Osea, teknikoki ez dudan ez asko ezer holan bilatzen. Nik uste dut partida hobeago baldio da latara amplion bateri, gitarra on bateri baino. Ados. Baita jende gehienak hori erantzun izan du, Bai. Bai. Claro, eski gero baita kontua da, ze puntuteraino da txarra gitarra. Ze baldin bada gitarra bat, afinatzen dezula, eta igual dauka, da hain kalitate txarrekoa, naiz da afinatua egon, zuk seigarren soka bat airean jotzen dezunean, Ja, vale, egiten du ja. mi fa eta mi bemol, egiten du hori guztia, ez? Claro, hori ere putada bada. Ja, hori putada da, a ber, nik imagina dut gitar txar bat, baina minimo bategaz. Vale, bai. Minimo bategaz. Bai, nik uste hemendik aurrera hasi beharko dudala barematzen bezala en plan Hori da, bai, minimo... 150 euro balio ditu Hori da. gitarra bat. Ez mitiko Academy pack hoietako bat, ez? En plan, etortzen zaizula dena batera eta dena da terrible. Bai. Ados. Vale, ni nigu ur pixkaten bila, orduan, gauza bat egingo dugu. Bakarrik uste zaitut, eta, bueno, entretenitu pixka eta audientzia, ez? Atera gitarra eta jo zerbait. Jotzen du zerbait. Bai. Venga. Eta Vale. momentu honetan ez dakit kamara geisterik baduzun, pixkat gitarra bera ikusteko, gero atzera bueltatzen baldin mazara bikain, baina behintzat hori jendeak bai oain Twitchen eta bai YouTubera eutzen dudana, ikusi dezan zer ari zaren jotzen. Vale, hor ikusten da, ezta. Bai, hor perfektu dago. Bai. Oantxe nator, suerte. Vale, nengo piztu behar dut.
Perfecto. Entretinudo da zenik Bai, edo. joan aizenean 9 pertsona zeuden begira, oraindik 9 pertsona daude begira, así que... Eskerrik asko. Nahiko ondiki. A ver, amaten dut igual. Bai, amaiera arte ja ez dugu beharko Apa. seguraski gitarra, así que... Igual Vale. horra hobeto. Ados, goazen orain pixkat gusto pertsonalei buruz hitz egitera. Vale. Eta hau, batzutan sentitzen naiz pixkat arraro, astea joan eta astea etorri beti egin naiz galdera berdinak egiten eta beti izaten dut berdina. Orduan, nik uste ikusten duenak saio bakoitza, ez da jende asko egongo denak ikusi dituena, baina baldin badago norbait denak ikusi dituenak, ja potrotaraino egongo da gauza hauekin, edo variotaraino. Baina, bueno, botako izkizut, 3 galdera oso errazak, baina aldi berean oso zailak, bale? Talde gogokoena? Talde, parkatu? Talde gogokoena. Talde gogokoena. Erraza baino zaila. Jo, eski bat bakarrik, Bakarrik alda izan bat. Bueno, eukiko dutu aukera gehiago gustatzen zaizkizun Vale. talde edo artistak aipatzeko, así que lasai. Vale, nik esango dut igual The Strokes. Vale. Bai. Ok. Esan? Ez, takit gehi, osea, ez dakit esan bardoan zergaitik. Nahi dezuna, bai, hori behintzat zergaiti bat ematen baldin badazu, bai. Ez dakit, osea, nik euren gandik ikasi dut hon egiten dodana edo, bai, eroain egiten ari naizena, asko fijatu naiz eurengan, pilo bat. Influentzia oso handia delako, ez? Handiena, hori da, handiena. Naiz eta igual orain ez izan talde bat, asko entzuten dudanik edo asko jarraitzen dudanik, baina uste dut garrantzitsuena dela egiten dudanaren inguruan. Ados. Orain pixkat abstraktutik gauza konkreturago batera joanez, diska favoritoa? Diska. A ber, diska bat. Ez dut musika oraintxe bertan ez dut asko diska modura entzuten. Ja, gaur egun ja pixkat elitu da igual. Bai, oza, abesti bat, beste bat. Baina... A ber, zein esango dut. Itoitzen lehenengoa. Ez landa? Itoitz. Itoiz uste dala, Bai. Ez que, Itoiz, mucho Itoiz, Ez que dudatan egonaz, talde edo artistarik egokoena, Itoitz horre guan. Orduan esan dut bagira. Artista favoritoena The Strokes eta gustokoen diska, Itoitzen lehenengokoa. Ados. Bai, hor ja uste dut ez dagoela ez da esan beharrik ezer gaitik, ez que Itoiz da Euskal Herri mailan influentzia direktoa ia talde guztientzat, ez? Naiz da, igual ez izan lehen mailako influentzia, segurazki segurazki Euskal artista bezala influentziat zaitun talde horren influentzia Itoiz da. Itoiz da, ja, seguro, bai. Total. Todos los caminos llevan a Itoitz. Hori da. Ados, eta ja hori abstraktutik konkreturari garela, ja azken konkrezioa da kanta favoritoa. Begira, esango dut Daft Punk eta Julián Casablancas Julián Casablancas da The Strokes eko abeslaria. Eta kolaborazio bateko Daft Punk egaz. Eta abesti bat ekie Instant Crush deko nizena. Eta oso polita da eta berezia. Ados. Bai. Egunen baten egin behar dut gitarrizketa guztiak hartu
eta lista bat egin Spotifyn begira. edo esate dituzun gauzekin, ze batzuk ezagutzen ditu, baina beste batzuk ez. Eta, Mhm. claro, seguru nago musika interesantea eta kuriosoa dela, baina hori, ez naiz inoiz Claro, jarri esaten dituzuen gauza hauek entzutena, normal. egunen batean egin behar dut, tio, ze seguru deskubrituko dela musika berri asko. Hmm. Ados, vale, galdera hau batzuek ez dute ondo ulert, petardeo hasia momentu batean, ez No dakit, jodas. bai, a ber, momentu bat, Ba, amplia matatuta dago, igual da mikroa, igual da, Ah, ja, claro. Bai, listo, bai, ez dakit vale. zer gertatuko zen, oze ez izango zen, baina listo, lasai. Vale. Lehen aipatu dezula hori, utxa ezainotan egitezula re menor, Bai. mi Disminuida. semidisminuido eta gero Hori, do sostenido disminuido, hori re da. menor armonikara joanez. Hori da. Badago modoren bat edo tonalidaderen bat gustatzen zaizuna espezialki. Bai. Osea, sin duda re menor da nire tonalidade favoritoena, Re gustokoena. menor apelo edo re menor armonika. Bueno, re menor Edo, armonika. Ba, ni menor egiten duenean, ba, beti gustatzen zait pilo bat, menor armonikoagaz jolastea. Pilo bat, osea, de hecho, osea, nik uste dut tokeko abesti guztiek, deki edo akorderen bat menor armoniko mm, horregaz, nota horregaz, edo zeu zer detailetxoren bat, baina re menor, osea, asko gustatzen zait, osea, eskala daukat hiperinteriorizatuta, mhm, eta oso nostalgikoa da niretzat, osea, abesti tristeren bat edo nostalgikoa idazteko, segurazki re menor eskala ningo dut, oso gustora sentitzen ados. naiz. Eskala horretan. Momentu batean okurrutu zait oso txiste txarra, zela tokek badauka toke hori. Barkatu, Ba, bai. barkatu. Venga, urrengo galdera da, Dream Team bat, hau da, zure ametxetako Ah, taldea, en plan, ja. alineación Dream Team. Buah, hostia, galdera ona, A ver, vamos a ver, ¿cómo lo hacemos? Begira, bartiko nuke lehenengo abeslaria, osea, berriro errepikatzen ari naiz, baina Julian Casablancas. Ados. Gainera, bere abestiko modua da oso, berak erabiltzen dau nik nola ikusten dudan, erabiltzen dau bera botza gitarra bat izango baliz bezala, osea, incluso ampli bategaz mikrofono ampli batetik ataratzen dau, distorsioak erabiltzen dauz, eta oso melodikoa eta nasketetan, abestitan, osea, da como beste gitarra bat, osea, eta naiz fan Julen Casablancasen fana. Gero, gitarra joten, hon okurridu zait, hau desmintzeko Johnny Marr, asko gustatzen zait egiten dituen arpegioak eta holan, oso politak dira. Ados. Gero, ez dakiz ze musika aterako esan hortik, esan. Ja, normalean ateratzen dira hemen galdera ondatik nahiko mezkla xelebreak, baina bueno, izu, Claro. gero igual ikusi beharko litzateke. Bai, quién sabe. Hori da. Eta gero ja, orain hasiko naz galtzen, ze baju joleak, es que es todas. Igual de klaseko John Simonon, Vale. de klas taldekoa, eta batería, ¿quién ponemos de batería? Batería, Mikel, nire taldekoa. Ok. Mikel Bilbao. Ados. Vale, ikusteko falta zaizun kontzertu bat, ikusi nahiko zenukena, baina oraindik ez dezula auki aukera zuzenean ikusteko. Jo, pio bat, asko. Venga, nahi baduzu aukera mauetzut 3 esateko. Venga, vale. Vale, bat ikusiko dala Arctic Monkeys taldea. Gero Fontaines DC. Itxaron momentu bat, ze berriro Berriro. bueltatu da,
Ja, listo, ja joan da. Justo. Eta uste dut arazoa nirea zela, así que Bai, eskatu ez dut barkamena. ba, lasai. Uste dut arazoa nirea zela. Berez, baina berez ez luke sonatu beharko... Bueno, berdin du. Ja, gauza bat kendu dut eta ja gelditu da. Ah, ja, ba, listo. Así que Si uste dut hori dela funciona, eta bai, ya está, ya está. bai. Hori, Arctic Monkeys izan duzu, bigarrena. Bigarrena Fontaines DC, igual. Dala talde irlandes bat, asko gustatzen zaidana, eta ez Vale. dut dela inoiz ikusi. Eta hirugarrena begira, euskal talde bat, Katu, bako izena, Bai. nahiko berria dana, zautzen oso igual. Bai, Twitterren Malakiaz jarraitzen Bai, eta... Malakiaz, lehen parkatu ziren, Bai, eta orain lehen Katu. parkatu zirenak hori da. Ba, asko gustatzen zait, eta ikusi nahi dodaz, seguro oso guapo dela, euren kontzertu bat. Da, pena da, ze bere garaian Malakiaz izan dionean naizun Bai. gitarrizketa batera etorri. Da, ez zitzaiola gustatzen gehiegi bere burua exporitzea bezala horrela. Ja. Eta azkenean ez ezkoan gatu zen. Baina, ostia, esan berra dago Katu, tio, kuriosoa. Kuriosoa da punka autotuneakin, tio. Bai. Ez da oso kuriosoa. Oso guapo dau, Bai, guapo, oso. bai. Ni asko gustatzen zait, Bai. Bai, berak esan zidan modura, berak behin esan zidan, talde bat egin dugu barriro, tal, Katu ez dakiz zer, eta zer rollo, no seke. Eta bada, como los Ramones, baina autotuneagaz. Eta gero entzunean, eta zenean, pues, literalmente, literal, bai. Ramones autotuneagaz, bai. Guapo. Bai, eske Nei gehiena musikatik gustatzen zaidana, aparte nire movida frikiak de gente super tal, da originala izatea. Adibidez nik reggaetoiari diot kiston paketea, baina telako beti ritmo berdina. Entzuten badut ritmo hori ja da, en plan de, ez, mesedez, ja, ez. Baina baldin bada originala, naiz da ritmo hori euki, edo baldin badauka zer elementuren bat, esaten ez duela hau, oain arte ez nun espero, edo oain arte ez dut inoiz entzun, eta hor igual, bai nire aprezio minimoat, nire aprezio ez da inungo zerrez, baina bai hor gustatu altzai dela, behintzat originaltasun hori baloratuko dudala. Baina adibidez, ez dakit ze reggaetoi artista edo ze esan, baina eske nagoia gauza batzukin onaino, tio, jazta, ja bukatu, hau, asmatu beste zerbait, eta atera dirua beste zerbaitekin, baina hau jazta, tio. Ja. Ni ez zait asko gertatzen nuen, reggaetoiagaz, ez naiz, baina ulert, begira, igual niri gertatzen zait hori pizka bat, edo gertatu izan zait erregearekin. Dala oso, beti struktura berdina, beti rekurso berdinak, eta hori, ja, esatu eske, no hay nada que rascar ahí, dana dago ikusita. Iristen da momentu bat aspertzen zaitula, ja, ez? Bai, totalmente. Baina hori, reggaetoiarekin, igual egia da ez dodala asko entzuten. Baina, bueno, badaude reggaetoi abesti batzuk gustatzen zaizkidanak. Eta bai, ez bota. Ez, justo joan naiz, adibidez hau, sobre todo hasikerako reggaetoi hori egiten zana bandarekin eta gitarrak dituela eta holan, oso interesgarria iruditzen zait egia zen. Oso. Ados. Bueno, gero ja segiko dugu pixkat igual honegatik izketan, edo ez nor daki, baina nire galderetako hurrengoa da, norekin nahiko zenun kontzertu bat jo? Hau da, kartela konpartitu, bai festi batean, edo kontzertu soil batean, telonero bezala, edo... Vale, claro, segun zer bilatzen dodan, oza, esan edot, badaude talde batzuk nahi dudala eurakaz jo lagunat dizelako edo gogoa ditu dalako eurekin jotea, eta karo, gero gongo dira beste batzuk, fara naizelako edo... Claro. Baina, danpora daroat, eta gainera, seguro joko dugula, batera. Baina oraindik ez dugu jo, Silitia taldearekin, ezagutzen duzun. Bai, gaztea maketa lehiaketa irabazi. Bai, hori da. Eta, piloa gustatzen zait, eta lagunak dira, baina eske inoiz ez dugu ez koinzidu,
suena paradójiko, baina baiz, eske, osea, konsidido dugu en plan guk eurak ikusten edo eurak gu ikusten, baina justo biok jotea ez dugu inoiz jo batera, eurakaz. Así que, silitia esango dut, a ver. Seguru datorren uda hontan lortuko dezuela non baiten elkarrekin jotzea. Ja, a ver, bai. Bedo bestela guk zeu zer monta. Sí, Hori da. Bai. Ados. Bai. Vale, nor berpiztuko zenuke bere kontzertu batera junalizateko? A ver, berpiztu... Bueno, bere edo bere taldearen kontzertu Ja. bat, ez du izan behar artista soil bat, izan daiteke talde batekoa zena eta naiz da igual orain taldea jarraitu. Ba, igual kurko bain, ikusteko... Baina, osea, berpiztu... Baina, karo, eske orain egongo zen oso kontestutik kanpo, ez? Osea, en plan... Ja. Baina, ez ulertzen du galdera, bai. Bai, kurko behin berpiztuko neban Nirvanako kontzertu bat ikusteko. Hemendik aurrera igual, egin beharko dut galdera matizatu eta izango da berpiztu eta gero berriro hil. En plan, kontzertu hori bakarriko. Venga, no te motives, yo eta... Eta gero fuera. Hori da. Bai, kurko bain. Ados. Vale. Oain, sartuko gea, bueno, ez gara gaitik asko aterako, baino, bueno, La Resistencia ikusi detzu inoiz? Bai. Vale, badakizu zein den La Resistencia galdera izarra. Bueno, orain diruarena? Bai, diruarena, baina orain bi dira, diruarena, sexuarena, lasai, nik ez ditut galdetuko sexuarena, eta ez ditut galdetuko bankuan zenbat diru daukazun, baina bai jakin nahi dut, zenbat gitarra dauzkazun, eta zenbat ordaindu duzun gitarra bakoitza. Vale. Ba, ditut, bueno, funtzionatzen dutena bi gitarra bakarrik, bat da hau Gibson Les Paul, da, baina double cut, en plan, biek, eta gitarra honegatik ordaindune ban 800 euro. Ados. Eta gero daukat dan elektro bat. Vale. Erosi nuela Wallapoppetik eta ordaindu nituen plan 1 euro edo 1 tapiku edo holan. Eta jazta, gero nire deneuko gitarra izan zen beste Les Paul bat, normala hola beltza, Epiphone markako holan merketsuagoa, baina sin más aportu gintzan eta ez dut konpondu. Así que dago, etxan daukat, baina... Konvaleciente oaindik, ez? Hori da. Eta tan elektroak ikze moduz? Ba, bueno, gainera orain daukat deskintatuta, orduan ezin dut jo horregaz. Erabiltzen dut normalean etxean, eukitzen dut gitarra hori. Baina, bueno, gustatzen zait. Erosine banean negoen con rollo horregaz de rollo como así, holan surfero, garaje. Eta niri gustatzen zait. Bai, a ber, bai da, izan alda pizkat, ez dakit, txirriante edo segun nola erabiltzen dozun, baina bueno, gustatzen zait. Ez, tan elektroa daukate fama hori, pixkat, gitarra txarrak direla bezala, baina aldi berean ez dira gitarra txarrak, orduan da, claro. Ez dut ezagutzen jende asko dan elektroa daukana, orduan zan pixkat jakiteko zure esperientzia nola izan den. Bai, nik uste dut gauza konkretu batzuk egiteko, oza, igual gero ez da oso versatila igual, baina rollo konkretu bat gustatzen bazaizu, nire kasuan hori rollo garajea edo surf, musika edo lan, mola. Ados. Baina gitarragatik izketan hasi garela, urrengo galdera da, zein da zure ametxetako gitarra baldin badaukazu bat? Zein da gitarra bat nahiko zenukena eduki bai ala bai, baino ekonomikoki garestiegia delako, edo estatu batu eta makarrik lor daitekelako, edo horrelako mobidearen batengatik lortu ezin izan duzuna. Orain ez daukate ametxetako gitarrarik egia esan. Baina orain dela urte batzuk, asko gustatzen zitzaidan, ez dakit ze gitarra, ez dakit, nik uste du dela Gibson markakoa, dela horrelan como bluseroa, ez dakit ze markadan, como kajakoa, eta zea da, handiak, edaukena betiko hemen... Gretsch, nik uste dela Gretsch markako
gitarra hori, Mhm. eta ikusi nuen eta en plan balia da 2.000 euro dolan, oza, en plan impensable. Ja. Baina eukin nuen garai bat, azpioa gustatzen zitzaidala gitarra hori, negoen maite minut da pixka bat. Negoen 20 minuta, pixka bat. En plan. Pixka bat, pixka bat, sin más. Ja. Oso utopiko zen. Ja. Bai, esan gitarra batzuk dira pasada, en plan, lokura bat. Esan nahi, Bai, ez. 4.000 euro gitarra bat, en plan, Ja. zoratuta gaude. Eta balioko ditula, esan nahi, Fijo. balioko ditu, baina eske Bai. nork erosiko du gitarra hori, tio. Ja, aberatzen batek. Aberatzen batek, Kapritxo. edo profesionalki diru asko irabazten ari de gitarra jole batek, eske Bai. kauen, tio. Bai, Da, total. pasada bat. Bai. Vale, urrengo galdera, ez dakit kostatuko zaizuna, edo ez, batzui kostatu izan zaie, nahi ditut, bost gitarra jole favorito edo azpimarragarri internazionalki, eta beste bost Euskal Herri mailan, hori, gustatzen zaizkizunak edo azpimarratuko zaizun dituzkenak, por la razón que sea. Vale, a ver, ez daukat nik, bost internazionalak, lehen aipatu dut Johnny Marr, asko gustatzen zait. Gero The Strokeseko biak, Albert Harmon Jr. eta Nicolai Valenci uste dela. Gero The Voice taldeko bi gitarristak, ez dakit nola ditzen diren. Bat da Behardo eta bestea da Amir, ez dakit zein da bere abizena. Ados. A ber, Manuel Lau. Hor ja, bost esan dituzu, berez, uste dut, ja. Esan ditut bost. Strokeseko Egia da. bi, The Voideko Claro. bi, eta Claro, hasieran es ez dakit jasein izan dezun joan zait, baina uste esan dituzula bost. Johnny Marr, claro. Hori da, Johnny Marr. Ja, esan dudaz bost. Vale, kenduko dut bat, eske, karo, doaz en pack, tío. Osa, The Strokes eta The Void dira como oso komplementarioak gitarrak eta biak dira oso protagonista. Nahi bat zuzan aldezu beste bat, da, jazta. Venga, beste bat, esango... Bost da zifra bat esateagatik, baina 6 esateagatik Claro. ez da esan gertatzen. Venga, ba. Eske bai, esan nahi neban George Harrison, Vale. asko oso Beatlesen fana izan naiz, txikitan eta gaztetan. Bai. Eta hori Beatlesetik, George Harrison, gehien gustatzen zaidana da. Así que, George Harrison. Ok. Eta Euskal Herri mailan? Euskal Herri mailan. Josu Simun, biela baitea, asko gustatzen zait, sobre todo kompositore modura, oso referentea, incluso como irakasle bat, zentzu da, como nire herrikoa, nagusiagoa, eta beti fijatzen zaren pertsona hori. Gero... A ber, nor esango dut. Bulkeko Julen, pasada bat, oso berezia egiten duena. Nor gehiago... A ber, begira, asko gustatzen zitzaidan, Cecilia Payne, gustatzen zait, Cecilia Payne taldeko Lucia da, gitarrista. Vale. Eta, orain, da, denbora ez ditu dela ikusten, baina, jotzen dau sentimentu bategaz oso berezia, osea, pioa gustatzen zait. Lucia, Cecilia Paynekoa. Zenbat, no? 3. 3. Beste bi gatzen zaizkizu. Vale. A ver, nor gehiago esango dut. A ver, pentsatuko dut taldeetan. A ver, tío. Beira, itoitzeko etapa baten egon zan Ekai... Jan-Mari Ekai, iparraldekoa. Increíble. Track bat, gainera komentatu zidaten ez dakize diskotan edo ez dakize diskotik aurrera incluso bajo linea bebai berak komposatu zituela, nirela oso politak. Jan-Mari Ekai, orduan? Jan-Mari Ekai da
referente, no? Buah, flipas. Bai. Ez que ez dakit, incluso Marea Gora kantako soloa, ez dezula, entzutezu Marea Gora eta soloa Hori. ez da superkomplejua, baina aldi Ja. berean da superkomplejua. Da, kiston Oso musikala, bera. oso musikala, Pasada. hori da. Oso musikala, bai. Inkluso hori, bajoak, eske, ezin da itoitzen lehenoko diska holan jasi zirenean egiten hori A gehiago lo más pop, pop. holan, pop inglés, plan. Espaloi, Musikaz belai igual. musikaz blai, sale. Musikaz belai igual. Hor dago Marea Gora, usteet. Vale. Gero bestea da Espaloian. Espaloian, nik uste dut espaloiatik, ez dakit nork esan zidan, baina espaloian, hori, bajoak, super karakteristikoak dire, edo, bai, bueno, Bai. oso melodikoak, oso musikalak, eta uste dut berak konposatu zituela asko. Bueno, hori, Jamariekai, eta falta zait azkenekoa, nor esango dut, jo, nor esango dut nik, jo, ez dakit. Dut eskatu, en plan, Komodina. prorroga, edo komodin, bai, zeu zer. Hombre, Edo talde bat aberpentz. Aitor Gorosabel jainko handia daukazu hor, baina, klaro, Ja, ez da zure claro, raioa, hori ulertzen dute igual. Ez, bai, pendiente daukate, baina no, ez dut asko entzun. Esango dizkizut jendeak hemen aipatu izan dituen, hola, los top, bezala. Vale. Aitor Gorosabel, Gorka Urbizu, Ja, pentsaten egon naz, igual, gitar jole baino gehiago, Josu Ximunekin esan dezun bezala, kompositore bezala. Total, bai. Eta Aimar Arejita ere askotan aipatu izan dute, gatibuko Aimar Arejita. Dela... Ja, jo, baina naiz gatiburen oso... Ja. Oso... Eta bestela... Claro, es que dago jende asko berez, ez? Ja. Ez, Gorka Urbizu. Gorka Urbizu. Bai, geratuko gara beran kompositore facetagaz, eta, eske... Bai. Sin más, temazo gehien idatzi, edo gehienetariko... Temazo asko, Temazo, baina... Azte zara pentsatzen, tio, eta eske da pasada bat, zenbat... Pasada bat, oza... Eta ja... Kompositore modura, fuera de serie. Bai, eta ja ez bakarrik igual diska batean bertan aurkitu dituzula kanta hon asko, baizik, eta zenbat kantuk trazten ditute gaur egun arte. Hori da, eski... Eta entzuten dezuta badakizu ze kanta den, tio. Hori da, bai. Hori da niretzat kompositorioen bat, egiten dituen, dira abesti atemporalak, zuk entzuten duzuan berritxarrako, takit 2000 eta no seke urteko abesti bat, eta jarratzen zaizu gustatzen, jarratzen zara sentitzen identifikatuta, bai. Pasada bat, kompositore modura. Ados. Ja gusto pertsonalen atal honen amaierara iritsi gera, eta en parte ja elkarrizketaren amaierara bai, ze goaz orduta 26 minutu, eta, bueno, nire plana izan hori da, orduta 45 asko jota, batzutan luzatu izan naiz, momentuan ala joan delako kontua ez, baina amaitzen joateko galdetuko dizut, entzun ditugu orain zure gustoak, ez? The Strokes, eta aipatu dituzu horre talde gehiago. Eta orain nahi dut jakin zure antigustoak. Hau da, nik orain bertan, emango banizu aukera, mundu mailan, edo Euskal Herri mailan, segun nahi duzun mailan, botoi bati eman, eta talde bat, eta bere diskografia guztia desagerrarazteko, nor hautatuko zenuke. Atera amorrua bain. Mundu osoko nonor? Bai. Euskal Herri mailan. Nahi dezuna, en plan, daukazu incluso bat eta bat esan aldezu. En plan, daukazu libertad absoluta. Eske, behitu adibidez, Melendi, beti eukiotzat, como rabia incluso, tío. Bai, ez aite zebez gustatzen. Beti pentsatu dut oso infravaloratuta egon dela. Infra edo gain. Parkatu gain valoratuta. Bai, oso...
muy sin más, beti iruditu zait, bastante sin más egin izan duen musika. Mhm. Orduan, begira, kentzen badu diskografia guztia, ni tan mal. Perfecto. Eta, Bai, eta Euskal Herri mailan nahi duzu guzti norbaitekin, ala ez? a ber, nik lehen aipatu dozuna, oza, adibidez, diskografia kendu ez. Baina igual bai dala momentu adibidez gatibu modurako talde batek, igual ja maletak hartzeko eta euran etxeretara joateko momentuan ikuste dut aiaga dala eta dabiz gehiegi luzatzen nire ustez eta norbaitek esan behar die chavales, ya vuestro momento ha pasado ya eta Ja, relevo generazionala eman bar dozue, bai. itxilekua beste jende batzuei, ja gonzarete denpora asko hemen, irabazi dozue dirua, ya está, osea, osea, no sé. Osea, jarraitzea egiten musika berdina, gainera publiko berdinarentzako muy anakroniko, fuera de contexto nire ustez. Ja, bai, ulertza dizut. Eta hori behiranik nahi dudala Imarrarekita elkarrizketatu egunen baten, baina nik ere onartuko dizut hori sentitzen dudala, eta inkluso, eta hau igual ez nuke pentsatuko nere buruagatik esango nukeni, baina inkluso zutagar bat, a ber, nigatik, ni fana naiz, eta que dure lo que dure, baina nik ulertzen dut, igual badala ordua ja, hor euskal musikan dauzkagun dinosaurio hiei pixkat salida ematen guteko eta espazio hori talde berriek okupatzen hasteko, ez? Ez dakit, adibide asko egon daitezke, ez, talde berrietan, baino bai, badagor berri txarrak gutxi zuen, Bai. eta bueno, baina zea maiz bat ere dago igual hor erdiko lokan, en plan de ja, hogeita piko urteko trayektoria bat. Claro. Eta horrek ez du nahi txarrak direnik, Ez. baina igual egia da ja, bai, iristen dela momentu bat, non, bai, igual eszenaren parte handi bat ezela kaparatzen dutela, ez? Hori da, osea, nik ez dut esaten musika itxi behar da benik, ni mucho menos, osea, ni de palo. Baina igual beste gauzak edo beste papel bat jokatu behar dute edo beste leku baten egon behar direla uste dut. Ja, bai, hombre, hemen bakoitzaren iritzia da, esan nahi dut. Bai, Beran, obviamente. Así que joder, bai. ados. Azken atal, normalean gutxitan egin nahi dudan atal lortara sartzeko ere ez da aukera txarra, hau, esan nahi dut, azken 5-10 minutuak gastatu handitu pixkat euskal eszenari buruz hitz egiten, Vale. eta, bueno, galderak joak botatzen juteko. Zuk euskal eszena orokorrean nola ikusten duzu? Ba, oso ondo. Osea, nik uste dut gabizela bizitzen momentu oso on bat, oso sano bat, oso paroa. Ze hori, nik uste dut egon dela, sobre todo, nik nabari izan dut pandemia ostean. Osea, egon da un antes y un después, pandemia garaitikona. Eta estena erabat aldatu da, manda relebo generazional bat, nire ustez. Eta gabiz biziten, osea, momentu da, non dauden ateratzen talde berri pilo bat, ematen ari dira pilo bat kontzertu, gauza oso onak egiten ari dira, osea, kalitatezkoak, eta, ba hori, gaude nire ustez momentu holan, como efervescencia, ez dakit zelan esaten da ondo hitz hori, baina momentu, holako momentu baten, bai, zen nik uste dut bai, urte asko ongarela, oso hermetiko, ezin zan egin edozein gauza, arautik urteten zan edozer gauza alde batera izten zan, eta hori apurtu da, ireki dira ateak, eta orain ari dira ateratzen taldeak, abestiak, kontzertuak, eta oso ondo ikusten dut euskal estena, oraintxe bertan. Ados. Bai, egia da hori, ez? Zeuk esan dezuna dagoela, igual talde gazte asko, talde berri asko, eta gainera estilistikamente ere direnak nahiko, en plan, bakoitza de su padre y de su madre esaten duen bezala, ez? Bai, total. Adibidez, dakit J. Martina bat, Tok, Bulk, Lukiek, en plan, badago... Rollo oso ezberdina. Rollo oso ezberdina, baino badago zea hori.
Nei, hau ja, claro, eske hemen bakoitzak berezea pertsona dauzka, ez? Ni metalero izanik nago pixkat anklado en los 90, Claro. eta orduan gaur egun igual botatzen dudala faltan euskerazko metalean Aha, hainbeste indar hartu duen referenteren bat. Badaude aha, taldeak, eta badaude talde oso bai, onak, baina aha, igual ez dute hartu hainbeste indar edo. Baina ja, hala ere egia da pozgarria dela egotea hainbeste talde berri, talde originalak, talde oso onak, talde gazteak, bai. hori oso guapo dago. Baina, bueno, esan. Bai, ados, osea, bai, osea, esan nahi nabena hori da, ez? Eh, zeu zer joaten esan naiz eta estu Farkau, Ez, nire ez. hasi naizela en plan pim pam, da. Bai, hori, estiloaren aldetik. Nik uste dut bai denporagaz como apurtzen ari dala rollo hori de musikariak edo artistak etiketa musikal bategaz gerota gatzagoa da etiketa bat jartzea den plan hau da rock edo hau da punk rock Bai, con mezcla con folk. Claro, ya dena da hain abstrakto ez dakizela, osea, hainbestelako influentziak dauz internetagaz eta bar, eske ja oso zaila da, no? Esatea, claro, jartzen dira etiketa oso orokorrak de, raperoa, hori, rap, rock, eta ya está, osea, eta ja, dena da pop, eta dena da pop. ja. Baina, bai, osea, Hmm. Gero baita, nik uste dut egon dela, azken urtetan ari garela bizitzen, musikaren, artearen orokorrean demokratizazio edo deitzen zaion hori, ez? Azkenean, adibidez, nik neuk, evidentemente, igual ez dauzkat baliabideak mentalak esango dugu, egiteko produkzio bat de puta madre, baina soinu txarteloa daukat, eta programa batekin grabatu alde zerbait, ez? Eta azkenean hori gaur egun ordenagailua daukan ia edozeinen eskura dago, eta horrek ere nik uste ekarri duela hainbeste jende berri, hainbeste artista berri sortzea. hori, total, bai. Hmm. Eta, bueno, bukatzeko, eta pixkat gaiari lotuta, eta hau da, ni naizelako, niri iruditzen zait, orokorrean Euskal Herri mailan, hau internazionalki ere berdina da, ez? Baina orokorren Euskal Herri mailan dauzkagu pixkat podere faktikoak bezala musikaren munduan eta Bai, dira gaztea eta managing enpresa horiek eta pixkat Euskal Herri mailan dirua mugitzen duten zea horiek, ez? Nere kanal honen eta nere movida honen ez helburu baino behintzat bai intentziotako bat zen pixkat kontrapoder bat bezala egitea horren kontra, evidentemente dauzkadan baliabideak dira basura bat, baina behintzat bai saiatzen naizela hori, ahotsa ematen igual gaztean lekurik ez daukaten artistei eta bar, zuek artista gazteak bezala eta momentuan nahiko punch daukazuen artista bezala, zuk nola bizi duzu erlazio hori gaztearekin edo gaztean sonatzearekin edo bai. sonatu dezu inoiz, eduki dezu aukera adibidez bealdean, uste bealdean egin dutela zerbait, ez? Bai, bai. Eta, bueno, zeuk zer komentatuko zenuke horri buruz. Bai, a ber, ados nau, claro, zuk esan duzuna, osea, podere faktiko batzuk dauz, interes batzuk daude, Poder faktio handina dirua, baina bueno, bai. total, bai, osea, interes batzuk daude, eta musika, eta guk ikusten dugu ez, osea, musika munduan sartzen zarenean, eta ja azten zarenean, pixka bat, hanka sartzen, estenan, musika estenan, ikusten dozuz gauzak, eta ikusten dozu pixka bat, nolakoa dan funtzionatzeko era, eta holan da, osea, holan da, ez da. Orduan, apurtxo bat, zuk egiten ari zarena, gu, más o menos, bardin gabiz, ez? Osea, gu daukagunagaz gure erramintakin egiten dugu aurrera, eta bueno, instituzio horrek hor dauz, eta bueno, beti daukazuzuk osea, euroengandik interesatzen zaizun zeo zer, ez da, kasu honetan da Visibilidadea eta bar, eta gero bestaldetik, bueno, euroak be eukialdabe zeu zer
edo aldabe irabazi zeu zer zu handik. Orduan nik uste dut egokiena dela joku horretan edo balantza horretan bueno, ekilibrista baten modura ibiltzea, ezta? Ze, karo, asko saltzen bazara, azken finean gazteak zua aipatu duzu, gaztea da como... famatua da gaztea. Gaztea, en realidad el famoso es gaztea. Eta gazteak dekoz bere herramientak, eta herramienta batzuk dira talde batzuk. Eta beran produktoa edo beran irudia elikatzen da ben talde batzuk dauz, eta zer gertatzen da, bakarrik heldu alda momentu bat, non ja produkto modura esarela ez tozula balio eta ez badozu zure kontura zure proiektua sortzu, zure irudia, zure geratzen zara horrera bat biluzik. Orduan horregitek esatu duana. Gu beti saiatzen gara como gure kontura joaten, gu ez dakizelan esan, bai, eta gero, hori, takit, nonos badaukagu aukera, gure musikari zabalpena moteko, olako lekuetan, bueno, bienvenido sea, mientras gure agaz bardin jarraitu eta gure erabakiak albadogu sartu, bueno, beti emongo da lehen esan dudan feedback hori edo trueke hori. Así que holan bizitzen dugu. Ados. Bai, azkenean nire ustez da nehitzat gaizki iruditzen gaztearekin harreman bat eukizatea, ez? Neu bere garaian erdi bromeatu nun Olat Salvadorrekin, en plan de podcast hau erosi nahi dutela, edo nahi dutela zerbait egin, ados, baina nire dauzkat marra gorri batzuk. Eta marra gorri horietatik ez naiz mugituko, esan nahi, eta nik nire konbikzio hauek ez ditut saldu nahi fama edo diruagatik, edo. Horrek esan nahi du gazteakin mugitzen diren danek guztiek hori egin dutela, ez. Baina, joder, nahi iruditu zait, eta ez dut nahi izen konkreturik esan, baina esan nahi ditut. Adibidez, ETS, entzun dituzu lehenengo 3 diska, eta da, hori, 2010 hamarkada hortan, topera zegoen Euskal Ska rollo hori, ez? Joder, eta entzun duzu azkeneko diskoa, eta da, en plan, joder, hau zer da beste gauza bada. Eta nire galdera, hori berez ez dait kritikagarria iruditzen. Nire galdera gehiago doa haientzako, en plan, aldaketa hori egin duzue, zeuek pertsonalki aldaketa hori horrela bizi dezuelako, ala podere faktikoien interesek esan dizuetelako, zuek egiten duzuen musika, ja, iritsi da, esango dugu a un punto de no retorno edo, aldatu behar duzue, zea izaten, garrantzitsuak edo azpimarragarriak izaten jarraitzeko. Bai, claramente holan da, bai. Netzat hor dago... Gero enteratzen zara, badaudela talde batzuk direla merkatu estudio baten ondorio bat, nahi dut. Bai. Horren atzean, daude kriterio batzuk de, a ver, ¿qué funciona? Esto. Ez arela sartzen estandar horretara? Pues no me interesas. Sartzen zara estandar horietan? Venga, pa'lante. Lehen esan dudan, azkenean da produktu bat da, eta saiatzen dira produktu hori saltzen. Orduan, baina, bai, egia da nik uste dudala, bueno, batzutan aldozula jolastu, ez? Eta batzutan badagoela, bai zabaltzen direla batzutan atetxo batzuk edo, bueno, grietatxo batzuk, non aldozun sartu gauza interesgarriak eta konbentzioagaz egindako gauzak, eta nola baitetan alzarela, digamos, como kolatu, ez, mainstream horretan. Oso zaila da nire ustez, baina nik uste dut posiblea dela eta adibideak daude. Bai.
Baina hortan ere, eta adibidez nahi etortzaidan edo burura etortzaidan lehenengotako adibidea da Chill Mafia bat adibidez. Claro, Chill Mafiak petatuzun kriston pila YouTubeen, eta petatuzun Bai, en general saretan, eta hortik erabaki, hortik iritsi zen interesa, edo adibidez, bai, horretzen naiz Thatchers, tío, Thatchers grupazo, ez? Eta bai, Thatchersek goizean oskorri atera zuenetik eta gazteak goizean oskorri sartu zuen arte, top gaztea edo zerrenda hortan, igual pasat diren, ez dakit, ia urte bete edo pasatu zen. Ba, hola, gauza batutan doazte pixkat, como, berandu. Berandu eta gauza batek funtzionatzen duela ikusten dutenean bakarrik hartzen claro. dute. Bueno, eta ez bakarrik funtzionatzen duela, eta ere bai, horrek saltzen duen irudia, baloreak, o lo que sea, ba, eurekoekin bat doan edo ez, osea, hori guztia bai kontuan hartzen da. Claro. Osea, Thatchersen adibidea oso da, osea, YouTubeen eta bar interneten, osea, petatu zuten, asako, eta gero gaztean ez zituzten jartzen, eta gaur egun nik ez dute gazte asko entzuten, baina nik uste dut ez dituztela asko jartzen. Gehiago jartzen dute, eta kontrako adibideak ere badaude. Gaztean, denpora guztian jartzen dituzten taldeak, gaztea sarietan nominatuta daudenak, eta bar, eta gero osaz kontzertu batera, eta esatuzu, si no hay ni Dios aquí. Eta esatuzu, hau, super irreala, da, era bat puztuta dagoen fantasia bat, baina gero ez da erreala, orduan horregaiti dinot, ba, bueno, azken finean, sin más, holan da, Bai, gauza hola dago eta esan poco más. Honegatik jarraitu algo genuke izketa, baina ja hori, ia amabiak ditugu, eta ordu eta 45, aipatu dut lehen, eta justu zuzeneko baintxe, segundu barru, ordu eta 45 iritsiko da. Orduan, amaitzeko eskatuko dizudan gauza bakarra da, hartzeko gitarra, eta jotzeko zerbait, nahi duzuna. Eta nik ingo dut gainetik improvisatu pixka bat, agertze ateratzen den, joko ditut nire betiko 4 edo 5 lik, esaten dut astero berdina, eta honekin amaituko dugu. Ados? Venga. Zer joko duzu garbian edo, bai, garbian igual, ez? Igual joko du garbian, eta joko eta txamarrekin, eta... Ados, bai, eta neuk ere soinua aukeratu alizateko da gehin bat. Venga. Eta bueno, txateko jendari eta hori, eta YouTubekoai eskerrik asko, eta bain utziko zaituzet, Nara Rezekin dela bere garaian GTA roleplayin ezagutu nun neska bat, oso ondo abesten du, eta ez dakit orain zertan hariko den, baino han ustez zaituzet beharekin. Agur denoi, beste bat arte, aio!